Aurretik higidura deskribatzeko hainbat magnitude landu ditugu. Hala nola, posizioa, desplazamendu eta abar. Oraingo honetan magnitude berri batekin hasiko gara, abiadurarekin hain zuzen ere. Abiadura magnitude vektoriala da eta erlazionatzen ditu higikari baten desplazamendua eta desplazamendu hori betetzeko erabilitako denbora. Magnitude vektoriala izanda, adieraziko dugu bere modula, bere norabidea eta baita bere norantza ere. Eta jakin behar dugu nazioarteko sisteman metro segundokotan neurtzen dela. Demagun orain tren bat, ordu bete behar duena A hiritik B hirira joateko. Trenaren abiadura 1 km orduko izan da, esan aldugu denbora guztian abiadura berean ibili dela? Dudari gabe ez. Une batzutan azkarrago joango zan eta beste batzutan mantsoago. Beraz, bi abiadura mota bereiz ditzakegu. Batetik, batez besteko abiadura. Abiadura mota honek ematen digu denbora unitateko zein izan den higikariaren desplazamendua. Eta kalkulatzeko ondoko adierazpen matematiko erabiliko dugu. Hau da, bataz besteko abiadura izango da higikariaren desplazamendua zati erabilitako denbora. Ez ahaztu, desplazamendu edo posizio aldakuntza kalkulatzeko egingo dugula bukaerako posizioaken hasierakoa. Zan beharra dago ere, abiadura magnitude vektoriala izan da, hartu ditzakela balio positiboak zein negatiboak. Izan ere, higikaria higitu daiteke norantza ezberdinekin. Hau da, higitu daiteke zenbaki positiboen aldera edo zenbaki negatiboen aldera. Eta horren arabera, abiadurak hartuko du zeinu positiboa edo negatiboa. Ezagutu behar dugun bigarren abiadura mota aldiuneko abiadura da. Abiadura mota honek ematen digu higikariak izango duen abiadura une konkretu batean. Adibidez, auto batean joaten garenean, lastertasun ergailuan markatzen duena, hori izango litzateke aldiuneko abiadura. Hemen irudian ikusi aldu zuen bezala. Badago beste magnitude bat ezagutu behar duguna eta ezin duguna nahastu abiadurarekin. Magnitude hau bizkortasuna da. Bizkortasuna magnitude eskalarra da eta izenak esate duen bezala ez dugu adieraziko bere norabide eta bere norantzaz ez ditu. Adieraziko dugu zenbaki baten bidez bere balioa. Eta magnitude honek erlazionatzen ditu higikariak egindako distantzia eta distantzia hori betetzeko erabilitako denbora. Beraz, definitu dezakegu aurrekoan bezala batez besteko bizkortasuna. Batez besteko bizkortasuna izango da higikariak denbora unitateko egindako distantzia. Eta kalkulatu daiteke ondoko adierazpen matematikoaren bitartez. Hau da, bizkortasuna izango da ibilitako distantzia zati denbora. Ezin ditugu nahastu, aurretik esan dudan bezala, ezin ditugu nahastu bi kontzeptuak. Beraz, batez besteko bizkortasuna eta batez besteko abiadura ez dira zertan izan behar berdinak. Hala ere, baldintza batzuetan izan daitezke berdinak. Noiz gertatuko da hau? Ibilbidea zuzena denean eta ez dagoenean norantza aldaketarik. Baldintza hauek izan da, aurretik ikusi genuen bezala, egindako distantzia eta desplazamendua berdinak izango dira. Desplazamenduaren modula. Eta beraz, bataz besteko abiaduraren modulua eta bataz besteko bizkortasuna ere berdinak izango lirateke. Orain zuen txanda da eta aurretik ikusitako adibidean aplikatu beharko dituzue hemen landutako edo ikusitako kontzeptuak. Aurreko bideoan kalkulatu zenuten zein zen higikari honen ibilitako distantzia eta desplazamendua. Eta orain, egingo duzuena izango da kalkulatzea higikariari dagokion bataz besteko
abiadura eta bataz besteko bizkortasuna. Az gaitezen ba,